Hausnarketa erakargarria benetan, Afrikako erakusketa bikaina benetan, Eñauta Polaz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ez dakiz zer egin behar dugun zuketanik, ekonomia gaiak gaur xe emateko, eta horreko tartean egin dugun beste barre egiteko. Ni uste barrez hasi da negarrez bukatu duela, beraz antzerkiak dituen bi alde honak uztartu egin ditu duela. Komeriak izango ditugu. Komeriak izango ditugu. Bi kontu labur gaur ezagutu ditugulako, batetik Deutsche Bankek 9.000 enplegu suntzituko ditu, edo kenduko ditu. 10 herrialdeetatik irtengo da, dirudienez azken 3 hilekoan 6.000 milioiko galderak izan dituelako. Honek ze eragin izan dezake, edo nola ikusi behar dugu? Bueno, Deutsche Bankek bere diruarekin zer egin duen, edo gorrotazokan diruarekin zer egin duen horrek zer ikusi handi dauka, ze Deutsche Bank zan, ziur asko Europan Wall Streeteko, edo banka espekulatiboa nahi baldin bada, eta Wall Streetei lotutako operazioekin gehien jokatu izan duena, eta arrisku handienak hartu dituna. Horren ondorioa zer da, azkar diru asko egiten dela eta azkar diru asko galtzen dela, ez? Eta Deutsche Bank zan, ziur asko arrisku handienak hartu zitunak, sentidu hortan. Txinara joan behar dugu, Txinak alde batera utzi baitu, seme edo alaba bakarreko politika, eta horrek ere izango du eraginik behin eta berriz aipatzen dugun Txina horretan. Karo, Txinak urte luzez baita ere garapen bidean edo egindun alegin horretarako ume asko ukitzeak ez zion mesede handirik egiten, eta ziur asko ez horrexegatik izan zen debeku hori, ez? Orain ikusi dunean, oinak irmoago edo hobeto eusteko moduan dagoela, eta inbertsio handiagoak egiteko moduan dagoela, esate baterako hezkuntzan eta horrelakoetan, behin-behinekoa zen debeku hori, kendu egin du, eta... Urte asko iraunduen edo zen. Bai, asko iraundu, baina honek, hau ere, esan guratxo da baita ere zigurtasun aldetik, euren buruaren kandokaten zigurtasunaren aldetik, horrelako neurri bat hartzea, ez da? Eta ze ondorio izango duen honek ere bai, ez da? Bai. Demografikoki ze ondorio izango duen, esan nahi dut. Eñaut, iruditzen balen bazaizu Kataluniara begiratuko dugu, eran egundik, Junts Pelsi eta Kupek egindako Republika moduko estatu katalanaren prozesua abian jartzeko dokumentua ezagutu dugunetik, badira zenbait kontu, ikuspegi ekonomiko batetik aztertu genitzakeenak eta, hartu diren erabaki horiek azaltzean nahi nuke lehenik eta behin, eta zure ustez zeintzuk diren azpimarragarrien etorkizun, gertuko etorkizun baterako. Bai, orain, ze hori, mozio edo... Proposamen hori. Bai, hori, hor tramite konturen bat edo dago tarteko, eta orain dikan Alderdi Popularraren talde osatu artean edo ez da zatuko, baina horrek, 3 gauza zemazkin berarekin, batetikan, 30 eguneko tarte horretan, 3 gauza jarri bertziren mai gainean, eta ziren, prozesu eratzaile bat, hau da, konstituzio bat egiteko prozesu bat martxan jartzea, bestaldetikan gizarte segurantza lege bat ematea, eta bestaldetikan ogasunari lotutako beste lege bat ematea, ogasun propioaren, ze kontuan izan behar dugu guk ogasuna baldin badukagu ere, Katalunian ez dago ogasun propio bat baizik eta estaduko ogasunarekin edo dabiltza. Oso kontu garrantzitsua beraientzat ogasunaren bidez errekaudazioa lortuko luketelako, eta, Kataluniaren bideragarritasunaz datu batzuk ere ikusi genitzake momentu honetan, ez? Gai hau mai gainean duten honetan. Bai, hor zalantzan jartzen zen, Katalunia benetan bideragarria zen Espainiatik kanpo, ez? Hor, katalanek bere garaian egin zuten kalkuluen arabera beharko zituzten, baldin eta beraien zergak bildu eta beraien zergak administratuko balituzte, gutxi gora bera kalkulatzen zuten 11.000 milioi inguru gehiago eukiko zituztela. Orain duten da baino 11.000 milioi gehiago. Bai. Eta horrek gutxi gora bera eta gaur egun daukaten zerga sistema Espainiarra kalko bat ezarriko balute, eta hori bereintzako optimoena ez dela esaten dute, 70.000 milioi urtean edo kobratzera edo iritsiko ligateke. 70.000 milioirekin, OCDek berak Kataluniaren tamainako estadu batentzako batazbesteko gutxi gora berak aipatzen du. Gero beraiek esaten zuten baita ere, rekaudazioa efiziente eraginkorrago egin eta gainera beste rekaudazio sistema bat ezarriz, 80.000 milioira ere iritsi daitezkela momentu jakin batean. Osake, alde hortatik badirudi bideragarritasun aldetik ez dago arazorik. Edozein kasutan hori esan behar nizun bideragarritasuna kontu bat izan daiteke, baina bestea da, adibidez, ze ogasuni ordaindu nahi izango dio den batzuk edo besteak adibidez. Eta horren arabera, paperak eutxi dezaken diru kopuru hori, Kataluniako estatua izan nahi duen horretara joango litzateken edo ez. Karo, horre ziur asko
Oso egoera komplikatu da, eta ez da garbi irudikatzen, ziur asko batzuk buruan izango dute, ez da garbi irudikatzen nola eraman daiteken hori aurrera. Ez da nola egin daiteken Katalan biztanleek, edo Katalunian bere ondasuna dituztenek, edo Katalunian egiten den aktibe ekonomiko horrek bertan tributatzeko, eta beraz, Kataluniar estadua eutxializateko, ez da? Azken batean nola sortu ogasun bat, ez da? Bai, hori da. Guk, esate baterako, olako egoera baten gure burua topatuko bagenu ziur asko gauzak ez genituzkain komplikatuak izango, ze ogasun bat badaukagu. Hegoaldeko lurralde bakoitzak badauka bere ogasun propioa, bere rekaudazio sistema ez da erabatekoa, baina oso zabala da. Eta orduan, hori badago. Urrats hori eman alegoke. Bai. Kataluniak berriz ez, eta hor, akatsa izango litzateke pentsatzea jendearen borondatearen eskutzi behar dela. Atzo baino sentzunun esaten, eta ez zuen argi eta garbi esaten, baina hitzera ematen zuen, behin garapen guzti egiten danen, eta agentzia guztia antolatzen danen, rekaudazio sistema zartzen danean, eta ja dagoeneko borondatezko tasunik ez dela egongo. Karo, hor, tirabira batean gaude. Zeinek dauka azkenean, ari gera fiskalidad zitzaiterakoan beharrezko edo estatu baten indar koerzitiboa daukan elementu batez ari gera. Orduan, azkenean zeinek dauka indar hori? Espainiak gordetzen du, edo Katalunia gauza da, nolabait anulatu Espainiako indar hori, eta derrigorrezko sistema ezartzeko bertako biztanlekiko eta bertako jarduera ekonomikoekiko. Pentsatzen dut, azkenengo momentuan eta legea ezartzen den unean, indarrean sartzen den unean, zalantza hori argituta egongo dela, eta berez sistema bideragarri bat izango dela, kobrantza ikuspegitik, ez da? Ez diru ikuspegitik baizik eta eraginkortasun ikuspegitik. Edo zein kasutan, prozesu egituratzailean ere behar da dirua, eta prozesu egituratzaile horretako dirua nondik atera dezake Kataluniak? Bai, hor prozesu egituratzailean kalkulatzen zuten, ezberdina da, adostasun egon edo ez egon, ez? Beti esaten duguna, eta adostasun egongo baliz, azkenen hau zuretzako, hau niretzako, hemendik aurrera, hemendik etortzen dana zuretzako, eta hemendik etortzen dana niretzako egingo lukete, eta kitxo. Eta horretarako gainera badaude nazioarteko arauak, eta horrelakoak, arauak ez, baina bai arau bidean dagoen testuren bat, eta baitere praktikak erakutsitako hainbat irizpide. Karo, kasua badirudi beste izango dela. Haustura traumatikoarena, baldin eta haustura traumatiko horretara iristen baldin bada, ezta? Eta kasu horretarako aurre ikusten dutena da, klaro, Espainiak baldin eta prestazioak ematen ez palemaitu sortzen zaien kostua, Kataluniak Espainiaren berari dagokion zorra ez ordainduz, batetikan, besteletikan kredituak eskatuz, ze zorrik ez luke izango kasu hortan, eta orduan, suposatzen dute bankuetatikan kreditua lortzeko erraztasunak izango dituzketela, bonuak emitituz, eta, bide horiek aprobetxatuz edo lortuko luketela. Gutxi gora bera, 5.000 milioi edo beharko lituzkete gauza normalizatu alizateko. Dozen kasutan, hau horrela paperean oso erraz ikusi duguna, prozesu komplexua da, oraindik ere astapenean dagoena, eta ikusiko duguna, beraiek ze errozeta jartzen dituzten mai gainean, aurrera urratsak eman ala, eta ikusiko dugu zenbat emateko gaitasuna duten, edo zenbatez gero urrengo tartean aztertuko dugu, Mariano Rajoy dagoeneko hasia dela atzo Pedro Sánchezekin bildu zen, Bihar Rivera eta Iglesiasekin bilduko da, eta tira, Riverak berak proposatu du nolabaiteko Espainiaren aldeko paktu bat, gutxienez bai Partido Socialista Ciudadanos eta Partido Popularraren artekoa, ez da? Bai, hor, kuriosoa dana da, eta harrigarri egiten dana da, nolaz ez dan, argi dago Katalunia aldetikan, Junts pel Sí eta CUPek proposamen bat badaukatela, baina Espainia aldetikan, edo Espainiako gobernuaren aldetikan, edo gobernuaren kin bat egin dezaketen alderdien aldetikan, ez dagoen proposamenik. Orain konturatu da Espainia kinkalarrian dagoela egoera hontan, orain hasi dira arduratzen, edo hau hauteskunde kanpaina ere bada, eta hauteskunde kanpainak distortzionatzen ditu mezuak eta distortzionatzen ditu ekinak, ez da? Nik ezin dut pentsatu, oso zaila egiten zait pentsatzea Espainiak egoera hau aurre ikusi ez duenik. Oso zaila egiten zait, orduan. Baina beste egoera batuten ere antzeko zerbait esan dugu, ez dakite metatzen joan dan aurre ikusitako egoerak, edo... Karo, hau ziurrasko desaktibatu nahi izan balute lehenago desaktibatuko lukete, beste nolabaiteko honetaraino iristen utzi gabe. Kontua da momentu honetan
gauden momentuan, eta gainera neurri handi batean baita ere bazok aipatu dezuna, ez? Hauteskunde testuinguru baten gaude, etengabe gaude testuinguru horretan, eta horrek baita ere mezuen eta proposamenen edo mehatxuen exacerbazio bat ere ekartzen du. Gaur jakinda, Masek Cooperekiko erlazioa edo Cooperekiko negoziazioa berak pertsonalki eramango duela aurrera ikusiko dugu zentzu hortan ere ze gertatzen den, hori ere urrats garrantzitsua izango delako eta hor ze pitzadura sortzen den eta ze arrakala sortzen den prozesu guztiari ere eragin dezaiokelako. Minutu gutxi dauzkagu, Inaut, baina une batez Errusiari begiratzea nahi nuke, Errusiaren ahalmen militarra hitz egiteko eta zer gertatu den pixka bat argitzeko. Bai, modu harrigarrian Siria eta Ukrainako gerran, badirudi espero etzan moduko despliege teknologiko militarra erakutsi du Errusiak. Nolaz eta gainera gauza izan da, itxutzeko inteligentzia eta inteligentzia elektroniko sistema guztiak estatu batuenak, Ukrainiako gobernuarenak, eta hau da, zona itxuak sortu ditu, edo itxututako zonak sortzeko gauza izan da. Orduan, hor instrukzioak emateko posibilidaderik ez dago, ez esate baterako misil bateriei edo danolako eri, eta hortaz, eta momentu honetan, esate baterako, Sirian, lurraldearen 130 okupatzen duen esklusio zona bat sortu. Hor inor ezin da sartu, informaziorik ezin da sartu, ezin da hor interbenitu, elektronikoki hori dena blokeatu egin duelako Errusiak. Gutxietxe egin dugu Errusia? Bai, eta gainera, badirudi historian zehar asko gertatu den gauza bat izan dela, ez? Errusiaren ahalmen militarra gutxitzat jo izan da, baina gaitasunak badaudela erakutsi izan du, naiz eta, kontuan izan behar dugu, eta ekonomiarekin lotuaz, 80ko hamarkadaren amairatik aurrera, Errusia ondoa jota geratu zen, ezta? Beraren ondasun guztiak, industria, inkluso ejerzitoaren zatiak eta Wall Streeteko interes eta Errusiako bertako oligarka batzuen menpe jarri ziren, eta etzan izan 80 hamargarren amaira arte edo horri buelta ematen hasi zirala. Erori egin zen, azpiegiturak galdu zituzten, industria galdu zuten, baina ezagutza zientifiko eta tekniko oso handiko jendea zegoen bertan, eta horiek buelta emateko oinarri oso ona izan. Hori gainera pasatu izan zen baitere gerra ostean Alemanian, txikituta geratu zen, edo Japonian, lurraldea txikituta geratu zen, baina ezagutza handia zeukan jendea zegoen. Eta hortan oinarrituta, gorakada handia eman izan dute. Errusian hoxe pasatu da, ziur asko gutxietsi egin izan da, gastu militar, estatu batuetako gastu militarra bideratu da, igual lehentasunezkoak ez ziren kontu batzutara, eta tarte horiek aprobetxatu ditu Errusiak, adibidez, gerra elektronikoan, mundu mailan askok esaten dute aurre hartzeko beste guztiei. Oso gai interesgarria da, emango dizkiogu minutu gehiago gaur honetan utziko dugu, baina ea tiratzen diogun gai honi badauzka eta ertz gehiago mai gainera ekartzeko modukoak. Einauz guk agian ez ditugu hainbeste barre sortu, ikusentzulen artean, baina dozen kasutan uste dut oso gai interesgarria jarri ditugula mai gainera. Interesapurra sortu badugu, Gaitzerdi. Gaitzerdi, datorren astean zure zain izango gera. Guk orain erredakzio aldera egin behar dugu, gaur arratsaldean zehar bertan aztertu dituzten gaiak zeintzuk izan diran jakiteko, eta arratseko 8:00 aurrera zer izango dugun jakiteko. Jonana Paulaza, arratsalde on eta konta iguzu.